12 urtegaz hasi zen pelarregaz, bikote moduen, eta, gero txapelketa eta romerizetan egonda, eta, txapelketetan 2 txapel irabazi dauz. Eta beragaz batera datorren panterojoli Julene da. Julene 9 urtegaz trikiz igoten hasi zen, Arka Etzaiurregaz, eta 13gaz panderue, Roberto Etxebarriagaz. Eta pixka trikiz alde batera itxike, panderoaz jarraitua ban, da pareja desberdinekaz, txapelketetan ibili da. Animo! Arrastion dan hori, entzuten da ez da? Oraindik iruditzen zait guztia